Kaixo, bideogidea honetan ikusiko dugu Karbonio gure ikastetxeko posta eta lankidetzarako aplikazioaren ezarpeneko bigarren atala. Bai, aurreko atalen hainbat funtzionalidade, hainbat zati ikusi genitun, eta guain gontan sartuko gea beste batzutan. Bai, orduan, Karbonio jute bali mazate, badakizu hemen azpin, ezarpenak hemen dauzkezue, bai, esan bezala, euskeraz jartzeko intentzioetan gabiltz eta euskaratutako dena azalduk zaizue. Eta aurreko ezarpenetan ikusi genituen ajustes generales izeneko hau, bai, ezarpen orokorrak, egutegiak eta kontaktuak izeneko atalak, bat, 2 eta 3 atal. Bai, autentikazioko metodok goengoz ez dugu ikusiko. Gaurko gida honetan, kontuak eta mezuak bi aukera hauek ikusiko ditu. Vale? Goazen lehenengo honekin, kuentaz honekin. Zen ikusit hemen importantia dela hau hemen azaltzen kontzeptuk garbi geratzea. Lehenengo ikusiko duna da, nik hemen nire adibide ikustezue bideo honetan, nik nire erabiltzaileek, ikastetxe honetan nire erabiltzaileek bat denoi azalduk zaigu por defecto, gure izen abizenakin eta gure korreokin, bai, Balerdi, H. Iraola, dana dala, bai, azalduko zaigu. Baina gero daude beste, eta beak pertsonak deitzeio, beste rol batzuk, beste perfil batzuk, zimran profila erabiltzen terminoa, hemen pertsona erabiltzea, ze nik posible dut mezu bat bialtzea, Inigo Balerdi urrestarazu gisa, baina posible dut mezu bat bialtzea ikastetxeko pedagogo digital gisa. Bai, ikustezue perfil honi, pertsona honi lotuta daun posta kontua dela ibalerdi@tolosaldea.lh.eus eta beste honi pedagogo digitala izeneko honi lotutako posta dela beste bat, da alias bat, ikt@tolosaldea.lh.eus. Aliasak sistemantik beste leku batetiken esleituta daude. Bai, ikustezuen bezala, hemen klikatu ezkeoz beko zati hau aldatu ditez, guain Inigo Balerdi urrestarazu pertsona gisa hartuta, pedagogo digitala izango litzeke hemen dazkezue aukerak, Tolosaldea gisa hemen sare sozialak eta manejatzeko dakau beste perfil bat, beste alias bat, hemen daukezue, eta azkenik eraldaketa digitaleko bultzatzailea beste bat hemen daukezue. Orduan, pertsona bat sortzeko oso horrexea da, bai? Hemen daukezue, eta borratzeko de, bai, borratu eta listo. Pertsona berri bat sortzeko, utxik atatzeizue, imaginatu naizela bat IS3ko tutorea, edo lan prestakuntzako tutorea, edo etengabeko prestakuntzako arduradune, pertsonan arduradune, ikastetxeko hainbat rol, bai? Izena jarriko nuke, bai? Hemen nahiko bageno izen gisa, posible zue bialtzeakon zuen izena jartzea edo beste gabe bat IS3ko tutorea agertzea, eta hemen ebali mazue jarri Inigo Balerdi edo bai, beak ikusteko zein da, igual importanteagoa da tutore gisa identifikatu izatea, eta ze direziotan, ze posta helbideta esleituko zuen. Bai, nire kason, baditut alias batzu, aliaseik ez dezuenek soilik bakar bat azalduko zaizue, posta bat, helbide bat, baina aliasak ditugunok, adibidez zuzendaria, pakeak ekiko luke, zuzendaria@tolosaldea.lh, importante izango litzake beak pakeak aukeratzea dagokiona, nik kaso honetan adibide gisa hartukot, bai, eta gordeko nuke, gorde, eta listo, orduan 5 pertsona ditut. Hau nun antzeman gero mezu bat idazteakon, jongo nitzeke Karbonioko posta bidaltzeko lekua, bai, hementxe, berri bat, irekiko nuke posta berri bat, bai, hemen daukezue, handitu, zabaldukot. Hemen goiko parten esateitena zerbezela nahi deten posta bialtzea. Edo pedagogo digital gisa, edo Tolosaldea gisa, edo eraldaketa digitaleko bultzatzaile gisa, edo tutore gisa. Bai, eta dagokionai azalduko zaio itxura horrekin. Kontun izan, ez dakit kontuatu zaten, segundat zer rol hartzeten, zer pertsona hartzeten, sinadura aldatzen nahi zeitela. Bai, hoi beste leku baten ikusiko dugu nun aldatzen. Goengoz, pertsonak aukera, borratuko emezua. Guazen berze zarpeneta, orduan, lehenengo atal hau, kontuena, listo. Hau, azkena sortuetena borratikot, listo, borratuta. Eta beste aukera bat izango litzeke mezuena, bai?
bueno, hemen gordeko, eta azkenengoa, mezuena, mails izeneko. Bai? Orduan, dauzkezu egin bat aukera, konversazioak zein ikusi, bueno, normala da bezala azkenengo mezue azaltzea, zenbatero begiratzea, 5 minuturo begiratzea, mensajeak aldala itxura, HTML itxurakin, odez testu plano gisa o testu soil gisa azaltzea, dauzkizue baita ere beste batzu, konversazioak edo elkarrizketa bidez sailkatzea edo mezularitza mezu bakarka sailkatzea, gaur orokorren beti elkarrizketa bidez sailkatzea gure postak, bilaketa ze karpetatan ingo lukeen, bai? Mezu batzuk, aukera batzuk, nik usteet nahiko erresak dienak, ikuste baitizue, nahiko erresak dienak. Notifikazio bat mezu bat iritsitako, nire ordenadoren edo nola nahi deten ateatzea, bale? Orduan, hemen dago baita ere posible da, hemen ikusten zuen konfirmazion de lektura, posible da nik mezu bat bialtzea beste persona bat eskatzea irakurri duen konfirmazioa ez, bakarrik jaso dula, baizik eta konfirmatzea irakurri dula. Orduan, irizte balde bazait horrelako mezu bat, nahi galdetzea ea nahi aldeten irakurritzat mezu bat ematea. Zertarako, bidali duna jakiteko mezu bat irakurrietela. Ondoen goli hautzeke, adibidez, etazi koordinatzailei, ziklotako etazi koordinatzailei bialduiet mezu bat, bai? Adibidez, ikasketa burutzatik. Orduan, jakin nahi irakurri duela, orduan, mesedez, konfirmatu irakurri dezuela mezu bat. Oitena jasotzeko, aukera txukuna izango litzeke. Aukera gehi dauzkizu hemen. Eta hemen dauzkizu sinaduranak, bai? Sinadurak baiteu bakizu ikastetxeen sinadura ofizial bat badeula, nun azaltzean izena, gure kargoa, logoa, helbidea eta mezu jakin bat. Sinadura hau izan ez izan, oen gozau daula jarrita ezarrita, eta aldaketa bat balima dago jakinen gainen egon gozate, eta esango zizuen nola daun, ni posible dut sinadurai aldatzea, adibidez pedagogo digital gisa, hemen pedagogo digitala jartzea. Eraldaketa digitaleko bultzatzaile bezala bidaltze balimat, berdin, baina eraldaketa digitaleko bultzatzaile gisa azaltzea. Hemen, karboniokin jolas gisa, baina ikusten zuen bezala, letran kolore aldatzen, ikastetxeko letra mota korporatiboa azaltzea. Baina, sinadurakin jolasen ibili ordez, urruna iritsiko zaizue mezu bat, edo saio baten bidez, esango zaizue zein dan exactamente ze sinadura jarri behar deun, ze sinadurak erabili behar deun gure posta zerbitzu. Ez da norbeak aukeratzeuna, baizik eta komunikazio prozesutik iritsiko zaigu zein dan ikastetxe gisa erabili behar deun sinadurak. Eta orduan gero bakarren falta zaiguna da, lehen pertsonak jarrita geneuzken, hauzan bat defektoz azaltzeana, lehen etxitakoa, ezin ditena borratu, Inigo Balerdi urrestarazu. Eta esateiot, ze sinadura, inkluso dauket, sinadurai gabe, bitan, mensaje berritan eta erantzunetan sinadurai gabe bialtzea, ez daukela zeintzuik, ze beti bialduko dugu sinadurakin, hemen euken jarreta berria da ikusteko beste gabe nola aukeratzean. Pedagogo digitaletan aukeratuko nuke hemen ditudan sinaduratatik zein dan, pedagogo digitalena, mezu berritan da jasotakotan, eta beste hainbeste, beste pertsonatan denak sinadurakin joan behar rauke. Eta honen berri zehatzago esango zaizue komunikazio prozesu bidez, zein izan behar duen hemengo sinadura. Eta listo, ezarpen hobekin.